nik elarazena izan diote eh, lehendakariari Euskal Herria Bilduk badaukala plan bat eta hain zuzen ere ba, plan horren laburpena egun da hogeita irun neurri eta proposamen hauetan biltzen dela. Eh, ez du ikusi gaur lehendakaritzaren eta lehendakariaren aldetik plan zehatz bat baduenik, edo zen kasutan beste dokumentu batzuk ere helarazi dizkigu guri eta hoiek aztertzeko parada hartuko dugu e, dudarik gabe. Gaur guk preokupazio nabarmena daukagu e, atzo ozalaritza istea erabaki zelako, baina e, bizi berri planak adibidez ez zuen neurri hori aurre ikusi ere egiten eta ez, ez da eskena tokirik eta e, bueno, ba, nik lehendakariari izan dioana izan da, e, batutan jaurlaritzak ematen du la neurriak hartzen dituela eh bueno ba ez tokia aldatu hala eta hori gure ustez oso kezkagarria dala eta ezin daitekeela horrela aritu eta horrela jokatu. Bilerari dago kionez beste alde batetik lehendakariari larazi diot niretzako oso etxigarria zela eta oso decepzionantea zela gaurko bilera eta arrazoiak ere eman dizkiot hain zuzen ere gaur etorri gera bilera batera atzo hainbat neurri hartu ostean eta guk ez egoeraren inguruan ez neurri hoiek zergatik hartu diran ez zebeste neurri hartuko diran ez etorkizunean hartu daitezken neurriak zeintzuk izango diran jakin gabe eta iruditzen zait e, bueno, modu honek ezin duela horrela jarraitu horrela helarazi diot lehendakariari eta eta uste dut oso era grafikoan esan dio gainera, ez da, adibidez atzo e, berak helarazi e, zituen neurriak nik neukere telebistaz ikusi alizan dituelako, naiz eta gero dekretua iritsi eta iruditzen zait, ez dela hau aritzeko modu bat eta uste dut urkulu lehendakariak ulertu duela, honek eh, ezin duela ondela jarraitu, gu oposizioko lehenengo indarra garela eta oposizioko lehenengo indarrak beti eh, covid erarik gabe ere harreman eh, zuzena eta harreman jarraitua kontinu bat behar duela eh, le, lehendakariarekin, gobernuarekin, baina momentu honetan, hain eh, krisi larri baten erdian gauden honetan, Askoz ere beharrezkoa, de, beharrezkoa dela, eta hori helarazi nahi izan diot iruditzen zaidalako, ez dala momentua ez gobernu gisa, ez oposizio gisa, e, aritzekoa, egoera honetan herri gisara aritu behar dugula uste dut, eta orduan e, iruditzen zait, e, bueno, ba, horrek behar duela bestera batekoa izan, eta guk insistitzen dugu beharrezkoa izango litzatekeela egoera honetan foro bat mai bat egotea denon inteligentziak bat egiteko eta dauzkagun arazoen aurrean alik eta neurririk eraginkorrenak eta egokienak kontrastatzeko proposamenak jasotzeko eta elkarren e, artean adosteko E, horrek ez du esan nahi inondik inora eta horrela ere esan diot gobernuak ez duenik gobernatu behar, baina auzolanean gobernatzeko ordua dela ere esan diot eta hori ez dela posible izango azken hilabeteetan izan dugun dinamikarekin. Ez ta, esan diot etxigarria iruditzen zitzai dela, ba, jaurlaritzak e, plan argi bat ez duelako hostela, ostelariei eta ostelaritzaren sektoren e, sektorearen e, kaltei laguntzeko, ez da, behin eta berriro errepikatu izan dugu azken asteotan neurri murriztaile bakoitzeko kaltetuak diren sektoreekiko laguntza neurriak hartu behar direla, babes neurriak hartu behar direla, eta ezinbestekoa dela gainera hori orain izatea, orain behar dituztelako laguntzak, eta azkena ikusi dugun esperientziak ez duelako hori erakutsi orain dikerea pirileko laguntza batzuk jaso gabe daudelako, eta horretaz aparte iruditzen zaigulako, bueno, ba, neurri kontundenteagoak, kontundenteagoak eta eta babes neurri indartsuagoak hartu behar direla, eta zentzu honetan e, e, lege eraman genetan, Nuen proposamena izan daiteke e, nolabaiteko eredua ez da. Uste dugu e, eredu horretan finkatutako e, laguntza eta babesa eskaini behar zaiola momentu honetan sektoreari. E, beraz, babes neurriak ostaldarien autonomoentzat, egin ezkuntzarako, osasunerako, zerbitzu publikoak indartzeko, eta esaten ditu edan bezala, baita osasun publikoaren ikuspuntutik ere, orain baino lehenago aipatu izan dudana, lupa zapal, zabaldu ahal izateko, agian, bueno, ba beste estrategia batzuk eta beste neurri batzuk, beharko ditugula eh, esan eh, diot eh, lendakariari eh, garrantzitsua iruditzen zaidalako.